Emakumeen huelgaren bezperan gaude, eta ezinbestean aipamena, eta jakin nahi nuke, eta gainera, eztabaida gai bat badela noski, goi karguek eta ere huelga egin beharko lukete, erukete, zein da, zure ez dakit, baina, bueno, aldo guren iritzia. Bueno, guk lehenik eta behin, noski alderdi bezala, babes osoa ematen dugu grebari, gure aldean guk ditugun legebiltzarkide emakumeak bihar ez dira joango legebiltzarko osoko bilkurara, eta hango dira egun osoan bueno, ba, greba egiten, eta baita ere gero deitu nahi dut ba, martxoak 8aren manifestaziora jutea, ez? Bihar egun historiko bat izango da, manifestazio historiko bat izango da ere, greba internazional bat da, babes oso handia jaso duen greba bat, eta bueno, ba, guk ere horre iritzia argi utzi dugu, uste dugu, bai, kargu altuek ere, kasu honetan emakumak direnak greba. Kalte ordainekin, greba batek dakarren kalte ordain eta guzti. Bueno, greba egiten duzunean, greba da ikustea, visualizatzea, zer gertatuko zan jende horiek guztiak, kasu honetan emakumeak guztiak egiten duten lana ez badute egiten. Eta hori ikusiko dugu bihar, nola ez jende guztiak, baizik eta emakumeak bakarrik mundua gelditu dezaketen, eta ze nolako lana egiten duten gizarte honetarako pertsona hauek. Eta horregatik, azkenean ez da kalteak sortzea, baizik eta demostratzea, ikustea, visualizatzea, ze nolako efektua izango luken emakumeak planto bat egitea. Ez, kalte honen aldez esaten dizuna, legia soldata galerak, legebiltzarki batek egon egiten baldin badu, beste dozen emakumeek egiten greba egiten duenean galtzen duen soldata zatitxo hori ere galduko du, erakiek koherentak izango dira? Beno, ba, gure kasuan bai, guk eskatu dugu legebiltzarrean, gure, bueno, legebiltzar kasu honetan, legebiltzarki emakumeak eskatu dutea, paper bat sartu dute, beraiei bere soldata galera, bere soldata zatiak entzeko, ze legebiltzarkideok eskatu behar dugu horrelako gauzak egiteko. Ez, bueno, greba egiten denean, badago ekigu soldata galera bat badagoela, hor, bueno, gizarte konpromesu bat da, greba horrela antolatu egiten dira, baina nik uste dute greba honek izan dezakeen efektu politiko eta historikoa, ba, ordaingabea dela. Amaretan.